Bueno, kaixo, atzaldeon danori. Bueno, eskerrik asko, hor konektauta zauzeinairi, eta bueno, gero jarraiketan duzuenari bai, jarraiketiatik klasia. Bueno, gaurko klasia izango da apurtxo bat, berezisa edo, udabarrixakin konektaukulako, bai. Ontsen sartu gara udabarrixan, eta badakigu danok dela ja urtaro bat negua eta gero danok desieien egoten garena iaiteko, eta urtaro honen ezaugarrixak edo izango zian apurtxo bat bizitasuna, muten dozkolako bizitasun bat, aktibidadia, azten gara askoz gauza gehiago egiten igual kanpuan, eta zela bai esaten zabalketan, azten gara. Bebaita da, momentu ona edo beti esaten da, hasitxo hori ereiteko edozein proiektu edo edozer gauza azteko, adibidez, baratzetan eta bai ointxen olorak eta ointxe da, momentua. Eta orduan, gaurko praktikan, gustauko izaten apurtxo bat konektaitea udaberriko energia horrekin edo. Orduan, izango da praktika bat, apurtxo bat igual, intensotxu haua edo dinamiko haua, eta gurote konektau, gure barruko eguzkixakin, hemen plexu solarrian, kokaketan dela, tipo, hemen saietzan arteko hueko honetan moan. Orduan, hasiko gara arnazketa batekin, dakoela izena eguzkixan arnazketia, apur bat energia horretan sartzeko eta praktikarako kontzentraiteko edo enfokateko. Eta oso samurra da. Da arnazketa bat, hartukuna beti eskumako aldetik eta botakuna eskerretik. Así que, gure mudra hori ingu, bihatz indizia eta erdikua gure hirugarren begira, bihatz potolua izango da, de hecho, tapauko dago, baina bihatz potolua eskumako fosana zela tapaileko eta laugarren bihatza, anularra eskerrekoan zat, eta orduan gure dinamiki izango da eskumatik hartu, eskerretik bota, eskumatik hartu, eskerretik bota. Baina hortara hasi baino lehenago hartuko gure momentutxo hori, kontzentraiteko gure praktikan sartzeko. Así que topa zuen jasarriako posturia, izalikela hanka kruzauta, izalikela gure taloian gainean, edo izalikela silla baten, bizkarra zuzen, eskuantzat topa apoio bat, zorbalak kokatu atzerutz eta berutz, zuen buruantzat topau kokaleku bat, ez izateko esoso aurrerutz, esoso atzerutz, koronilla horrek gura dau proiektau zerurutz. Eta hasiko naiz begixak izten, suabe, eta atentzin hori lehenengo aurpegira, lehundu aurpegiko fakzinuak, relajau zuen agua, eta sentiu aurpegi hori gustora dagoenean moan, pentsau zauzeia hor, lasai eguzkixan energia hori hartzen zuen aurpegixan. Orduan hasi arnazten zuen sudur zulotatik. Erabili inhalazioa, hasteko, postura hori igual apurtxoa gehiago luzaketako, eta exhalazioa sentaiten fateko. Orduan, eskaini momentu hori, badakit askontzat igual dela kriston kanbizu, igual etor gara erdikorrika, edo estresauta eta orduan apurat energia horrek aldaketako denpora bat gura dau, eta askotan falta egin dagoena da denpora hori eskainketia. Orduan, mantendu lasai, begixak itxila, jasarrila, arnaztea dagoen bakarri gure ekintza bakarra, inbiun bakarra.
Hartu inhalazio sakon bat. Eta konekta ez inhalazioan ekspansio zabalkuntza horrekin gorutz eta direkzio danetan. Gogoratu ez, mugimendu edo tridimensionala. Sentiu espazioa biriketan, bularrian, saietzetan. Hartu beste 3 arnasketa hemen. Eta fija hau, ze pentsamentu dakotzuen, ez? Fija hau, ez saiatu ezer geldiketan, simplemente jasarri arnastu eta ez hartu papel hori begira egongo nintzena, ikusten zera bilen pasaiten ere barruan. Guazen gure eguzkixan arnasketa hori astera, seguramente honek lagunduko eskuen fokaien. Ekarriko gure eskua, bekokirutz, bekain artian baino goratxu dauen puntuan. Eta hasiko naiz ezkerreko fosa nasala tapaien, bale? Eta hartu eskumatikoin bakarrik. Tapau eskuma zabaldu ezkerretik. Tapau ezkerra, zabaldu eskuma, hartu eskuma. Bota ezkerra. Eta jarraitu, ez? Igual poliki-poliki bebai topaien edo zabalketan bide horreik hartu eskuma. Bota ezkerra. Hartu eskuma. Bota ezkerra. Eta jarraitu dinamika horrekin. Arnasi hartzen dozuenean ez, visualiza hor eguzkixan energia hori zuen plexus solarrerutz eta bekokiraino. Exhalazioan ez, bota, edozein tentzio, edozein gauza limitaiten dotzuena ez konektaiten eguzki horrekin. Eta jarraitu, hartu eskuma. Bota ezkerra. Beste lau, bale? Hartu eskuma. Bota ezkerra. Jarraitu eskuma. Bota ezkerra. Hartu eskuma. Bota ezkerra. Eta azkena, hartu eskuma. Bota ezkerra. Eta deskantzau eskua eta gelditu momentu bat. Bizu duzulatatik arrazten, ez berriz izten energia hori. Ekilibraien. Eta hurrengo exhalazioa eta gero zabaldu begixak. Hasiko gara hemendik mugitzen. Hartu eta zabaldu besuak, zabaldu bihotza, zabaldu aurrekalde dana. Bota borobildu bizkarrezurra eta besarkatu, bai? Ekarri esku bat hor sorbaldetarutz. Hartu eta kanporutz zabaldu. Bota eta etorri, aberrak ordain zaren lehenze esku jarri duen eta besarkadia aldatu. Borobildu bizkarrezurra okotzak bularrera. Berriz hartu zabaldu. Bota borobildu eta besarkatu. Itxi begixak, hartu zabaldu. Bota etorri, borobildu. Azkena, hartu zabaldu. Bota borobildu. Eta inhalazioan hartu zabaldu besuak. Eta doblau konduak, bai? Kaktus besuak esango xegon eri, gero be fango gara. Eta orduan hemendik jiraukot, pentsau jiraite zareia hor saietzetatik plexus solarretik, bai? Inhalazioan hemen,
Ukondoak mantendu sorbaldan alturan, bota eskerrera jirau, saietzetatik. Hartu erdira, bai, burua tronkuakin batera, nik ez dut jiraiten lepua, bota eskuma. Igual ez da asko. Hartu erdira, bota eskerra. Hartu erdira, bota eskuma. Vale. Hartu erdira, bota eskerra, gelditu, eskerreko eskua lurrera, bai, luzatu eskumako bezua eta hartu saietza gora, zabaldu bularra. Bota mantendu, relaja sorbaldak aurpegisa. Vale, inhalazioan guazen goraino. Exhalazioan kaktus berriz, erdixian gauzoin. Hartu erdixian. Bota eskumara, eta oin eskumako eskua atzera, eskerrekoa gora, eta hartu hemen zabaldu. Eta bota mantendu. Oso ondo, eta inhalazioan erdira bi eskua gora. Eta eskuak aldeetara zabaldu eta bota bueltau. Vale. Eta guazen ja lauanketara. Vale, orduan, kaltzetina balimadakotzuek kendu, jerseixa balimadakotzuek igual bebai. Bai, eta kokatuko gara gure lauanketako posturan. Orduan, eskuturrak sorbalda azpixan, gure belaunak mokorran azpixan, vale? Eta hasiko gara direktamente eskerreko hankia luzaketan. Bai, gora. Pentsau dakotzuela, botoitxo bat zilborrian, zapatu eta lumbarrerutz etorten dana. Eta arnazi hartzen ningo tankia puntan atzera zabalduko eta apur bat bularra, botaten belauna bularrerutz, okotza belaunerutz. Hartu zabaldu, bota bueltau. Beste bi. Hartu zabaldu, bota bueltau. Hartu zabaldu, bota buelta hau, eta oin bizkarra neutro eta arnazi hartzen hankia ekarrikot. Nire mokorran alturara, bai? Berriz botoi hori, eta eskumako bezua zabaldukot, luzatuko sorbaldian alturara eta orekia topaukot. Eta mantendu ingot pare bat arnazketa. Bai? Orekiak aktibaiten dau nire barruko, ez? Zu hori, hemen manteniteak, eskaketan doz kontzentrazio bat, sentiu aldot igual berua. Arnaztu hor, vale, doblauku eskerreko belauna, eta fango naiz eskumako eskuaz, aberra jaiten naizen ere enpeinera. Bai, espan izan jaiten mantendu hor, bestela jaiten bagara hartu enpeinia, eta enpeinetik pultza eskuari eta zabaldu bularra, begiratu aurrerutz. Belauna aurrinketan ere lurretik eta ipurditik, hartu beste arnazketa bat. Eta poliki-poliki, gelditu, edo soltau esan da, eta lauanka, eta momentutxoa deskantza hau ingot, enpeiniak atzera, bekokisa lurrera, eta ukonduak apoiau, eta eskua gora begira. Eta hemen ez, juntauzekei esku bat bestiak. Eta hartu pare bat arnazketa, sudurretik hartu, sudurretik bota. Baten bat akordaien bada ez, uiaikin fanzan astetik, izalik ebe bai aukerakoa gaurko praktikarako. Akorda hor estarri seizten gebela apurtxo bat. Gure ozeanuan zaratatxo hori ataraten. Eta guazen bai, hemendi berriz lauanketara. Orduan bagoiaz, berriz gure eskuturrak, sorbalda azpira, belauna mokorran azpixan, eta oin eskumako hankia ez goiaz. Luzatu eskumako hankia. Arnazi hartzen ez, hankia atzera zabaldu bularra, botaten belauna bularrera, sudurra belaunerutz, borobilu, hartu zabaldu, bota etorri beste bi, begisak itxizekei edo bestela ez, aurrera begira, lepua jirau barik albozue.
Eta ja urringoan arnazia hartzen dutenian, ez? Bizkarra ja zuzen, hankia mokorran alturan, botoitxo hori zapaldu zilborrian eta ezkerreko bezua gora. Eta gelditu ingo naiz pare bat arnazketa. Pentsa guro zuela hanki eskutik urrinu, eskua hankatik, dako tronkua superaktibo, relaja barpegisa, arnaztu. Eta doblauko eskumako belauna, bai, fango naiz hor eskerreko eskuaz, albot bihatz potolua gora begira, bai, enpeinera, enpeinetik eskuari putza, aurrera begiratukot, taloia ipurdik urrinketan, zidukot zabalketan eskerreko bularralde dana, arnaztu, sentigo bizirik, apertu dana, emuten dozkue vitalidade hori, ez? Oso ondo, eta poliki ditu. Lauanka, bai? Eta inguna da hemendik, eskuakin oinez aurrera, natorratzera ez urteteko, bai, orduan, eskuakin oinez aurrera ipurtezurrak jarekot belaunan, edo ipurdixa ez, mokorra belaunan gainean, eskuak bakarrik apoiuta, bai, bezaurriak ez, bezaurriak urrin dauz lurretik, eta fango naiz ez hemendik nere bekokisa apoiaiara. Presionau eskuakin lurrerutz, iruan ipurtezurra gorutz, bizkarrezurra ez, olako olumbarra bintzet arkeaitea guztauko xakun moban, eta hor arnaztu. Sentiuak zin horreik edo ez, zerbait seguramente pasaiten hor omoplatuan inguruan. Eta exhalazioan itxi zuen bularra apur batez lurrerutza gerturatuko zan moban. Baten bat oso eroso badau bekokixakin, okotza aldau apoiau. Bale, azkenengo arnazketi hemen. Eta poliki eskuakin, etorri. Eta enez etorreko sorbaldaz piraino, bai, gurote itxi eskuak pasito bat aurrerau, sorbaldak baino. Eta orduan ez, hemendik, goiaz ja, gure belaunak lurretik jaso, eta alderantzizko ube hori marrastera. Burua soldau. Belaunak ondiok doblauta, lusatu ondo bizkarra, ez? Imagino gurozuela, zuen axilatik gerrira, luzera haundi bat lortu. Gero mobiusek eigura bozean kabat, eta bestia, arnaztu, uiai horregon alda, bestela naturala, sudurretik hartu eta sudurretik bota. Eta bagoiaz gure hankak inoinez eskutarutz. Bale, doblauko belaunak, mokorran zabaleran dako toinak. Doblaukot belaunak atzamar puntak lurra ikutu arte. Bai, así que asko doblau bot asko, ez da importa. Atzamar punta dakoi apoiotxo bat, ez pixua. Bai, baina hor dakot, eta hori ez dut mobiuko. Orduan bakarrik bizkarra, bale? Hartu arnazia eta lusatu bizkarrezurra hemen. Eta botaten flexion hau, doblau. Arnazi hartzen bihotza, ez? Mobiu hor, urrinketan tripatik eta botaten ekarri iztarretarutz. Igual apurtxo bat lusatu gege belaunak, apurtxo bat, eskuak ondio lurrian. Hartu lusatu, bota doblau. Azkena, bale? Bale, eta doblaukot belauna guztiz, eta eskuan laguntziaz hartu eta eskuak lateraletatik guazen goraino, zutitu. Esku bisa juntau, eskuak bihotzan pareraino bota, eskuak gorputzan ondora, begisak itxi eta sentiu ze apoio dakotzuen hankaplantetan, pixua ondo banatu, aurrian atzian, barruan kanpuan. Fijau zela duzen sorbaldak. Igual aldozu ez, zirkulito bat emun eta sorbaldak atzerau eta berau eruan espazio gehiago egiten aurrekaldian. Eskuak aktibau. Koronilla gora. Relajau mandibulia eta begisak. Hartu arnazketa bat, honek oreka estabilidade handi bat emuten doztez. Imaginau, zuaitza moan, ez? Errotuta lurrian. Zabaldu begisak eta hazingo gara. Hartu bi eskua gora. Saietza gora, zabaldu bularra apurtxo bat. Bota zabaldu konduak, doblau belauna, bihotza aurrera ez eta ekarri hanketaraino. Eskuak hankan aldetan edo atzamar punta lurrian lehengo moan. Hartu lusatu tronkua, zabaldu bihotza.
bota, flexiono, doblau belaunak esku bisak lurrian, sorbaldan zabaleran hanka bat atzera, eta bestia atzera eta plantxa. Bale, orduan, sorbaldak eskuturan gainean, bai, pelbiza albozue, más o menos sorbaldan altura, taloiak gura daue apur bat atzerutza proiektau, botoitxo hori aktiboz, silborrekoa, eta arnazketa bat geixau. Bale, hartu hemen arnazia. Apoiau, belaunak eta botaten guazen beraino. Ukonduak zabaldu barik, zaietzetara proiektau. Bai, eta ez zinemen. Eta eruan enpeiniak atera eta emun sorbaldairi zirkulituak. Apoiau eke beko kisa. Eta pentsau, hemen bakarrik sorbalda mobilen. Eta sentiu sensazio hori. Noiz dauzen sorbalda belarriatik urrin. Orduan, mantendu sorbaldak ahatzian dauzela, ukonduak ekarri zaietzetarutz, eskuak arrastraiten moan lurrian zaietzaldetarutz hartu arnazia eta jaso bihotza apurtxo bat. Eta bota bajau berzingu, bale? Asko igobarik. Hartu eta ukonduak zaietzzetarutz eskuak atzetut zabaldu bihotza eta bota bajau. Azkena. Hartu eta sorbaldak urrin, zabaldu bihotza, begiratu aurrerutz, eta hemendik guazen ipurdi hori atzera, aktibo banketako bi atzak, jaso belaunak eta alderantzizko gelditu hiru arnazketa. Eskuak ondo errotu, sentiu dakotzuela oso aktibo, bai, dala zuen konexioa lurrera. Pentsau, zuaitz baten enborra moan, noin eskuak dia. Eroan energia hori eskutatik zuen bihotzera. Bihotzetik gura du pelbis horrek gora fan. Pelbisetik taloia berriz bueltaien dian lurrera. Burua soldau. Arnaztu. Urrengo inhalazioan doblau belaunak eta begiratu gola de reojo eskuartera. Eta botaten paso luziak emun hankak eskutara. Hankak paralelo, sorbalda mokorran zabaleran, doblau belaunak atzamar puntak lurra ikutu arte. Hartu arnazia luzatu tronkua, bota eta flexionau. Doblau ondiokan belauna geixau, eskuak soltau. Hartu eta eskuak lateraletatik goraino, juntau eskubisak, eta botaten eskuak bihotza parera eta gorputzan ondora. Arnazketa bat hemen berriz, beste ronda bat ingu. Zabaldu begisak, hartu arnazia bezua gora, zaietzak, zabaldu bihotza, sorbaldak relajau. Zabaldu konduak bota eta tronko hori luze bihotza doia aurrera eta gero hanketarutz, eskuak atzamar punta horrei lurrera. Hartu eta luzatu tronkua bihotza zabaldu, botaten eskuak apoia hankak atzera eta berriz plantxa. Eta gelditu plantxan berriz. Bai, hemen da oso tipikoa bai, ez txepa hori zabaldu, separa omoplatuak zabaldu, bihotzatia. Gura bezue juntau hankak plantxan, eta probauzeke hanka bat igotea, eta bestia igotea. Jarri hanka berriz mokorran zabaleran, eta apoio belaunak. Hartu hemen arnazia, ukonduak zabaldu barik, guazen, lehenengo bihotza gero pelbiza. Enpeiniak luzatu bihatzak urrinju, sorbaldak urrinju, eta hartu kobra zabaldu bihotza. Bote eta guazen pelbizetik mobilen, atzerutza, alderantzizko ube, eta gelditu beste hiru arnazketa. Mobiu lasai, eta sentiu ez, apoio hori estabilidadia muten dotzuna posturan eskuak diala, eta kentzeko eskua iripisu apur bat, fundamentala dala, astea zerurutz beti beste nunbaitetik eta hemen ipurtezurretatik dala, ez? Relajau lepua, aurpegisa, eta hartu azkenengo arnazketia hemen. Eta hemendik urteteko hartu arnazia hola de reojo moan behitu lepua asko forzau barik, eta oinbeste hankatik hasiko naiz bota eta paso luziak hankak eskutarutz paralelo mokorran zabaleran. Inhalazioan luzatu tronkoa, exhalazioan flexionau. Doblau belaunak eskuak lateraletara eta hartu goraino, esku bisa juntau. Eta bota eskuak bihotzan parera itxipe gisa momentu bat eta egon hor arnazketatxo batzuk.
Vale, eta bajau eskuak, eta juntau zuen oinak, eta be, vale? Orduan, belauna juntito, zilara goiaz, gogoratu oinala bihazte doin geben. Vale, orduan, imaginau zile imaginario bat, ipurte zurrakin atzian, bai, eta arnazi hartzen, rozauko eta atzamar puntakin lurra, bai, jasarriko nahi zilean, eta botako temen arnazia, sorbaldak atzera. Oin goraino noia, bale? Hartu eta guazen gora, zabaldu bularra. Botaten zabaldu konduak eta inklinau aurrerutz. Hanka juntito, oinutan azana. Erdisa gora, hartu eta luzatu bizkarra, zabaldu bihotza, eta botaten hankakatzera eskuak zorbaldaz pixan plantxa, bale? Hartu arnazia plantxan, ingeki belaunak apoiau eta bajau edo tabla baten moan bestela beraino fan. Enpeiniak atzera, sorbalda beti belarretxatik urrin, hanketako bihatzak urrinu eta arnazia hartzen saietzak bihotza zabaldu, orplexu solarra aktibau. Bota eta alderantzizko ube, eta jarraitu ingot hemen, bale? Hasiko naiz eskumako hankiaz. Hartu eskumako hanka hori gora eta atzera. Bota eta belauna bularrera, sorbaldak eskuturran gainera, ekarri mokorrak gora. Hartu eskumako hanka hori gora eta atzera. Eta botaten ekarri hankia bi eskuan artera. Bale? Zaiatuko naiz 80 gradu iten aurreko hankan. Belauna horkatian gainean, mokorra belaunan alturan. Eta atzeko hanka hori eskerra egongo da aktibo. Bale? Orduan taloia gura urrin fan. Ekarriko eskuak iztarrerutz. Bai, orekia topaiten fango naiz. Imagino gurozuela bezarkatu, zuen iztarran barrukaldia zuen pelbiza. Igokot nere tronkoa. Eta arnazi hartzen bi eskuak igokot, gora. Eta botaten kaktus bezua jarriko, tukonduak zabaldu hor. Bai? Hartu hemen arnazia eta jasarriten joten moan bota eskerrerutz. Bai? Eta eskerreko eskua hartzera, eskumako gora. Eta hartu hemen zabaldu. Vale, eta botaten guazen beraino. Hartu aurreko hankia atzera eta plantxan. Eta belaunak apoiuta edo barik, ukonduak zabaldu barik bota beraino. Apoio enpeiniak sorbaldak atzera eta hartu kobra. Eta botaten pelbizetik mobiu, aktiba banketako bihatzak, alderantzizko ube. Oso ondo. Beste aldia, bale? Hartu eskerreko hanka hori gora eta atzera. Bota belauna bularrera, bizkarrezurra borobildu, aktiba ondo tripia, sorbaldak urri mokorra goix. Hartu hanka hori gora eta atzera. Eta botaten ekarri hankia bi eskuan artera. Bale, eskuak igual hankan aldetara, espada jau hankia aurrera. 80 gradu aurreko hankan. Bai, atzeko hankia luze eta bezarkatu. Eruan atzeko iztarran barrukaldia barrurutz eta atzerutz. Eta ekarri eskuak iztarrera. Hartu arnazia, kontzentrau, orekan estabilidadean. Eta hordakotzuenian estabilidade hori hankana, hartu arnazia ekarri bihotza pelbizan gainera eta ekarri eskua gora. Eta botaten zabaldu, kaktus forma horretan. Hartu hemen eta oingoan eskumara noia. Botaten jirau eskumara saietzetatik. Eskumako eskua iztarrerutz, atzerutz, eskerra zabaldu eta hartu oin zabaldu eskerreko alde dana. Eta botaten guazen eskuakin aurrerutz, bai, eta arnazi hartzen plantxa eta mantendu momentutxo bat, bota hemen. Oin, gura dauenak beraino edo gura dauenak proba hau, bai, apurrat intensotxo hau, exhalazioan apurtxo bat bakarrik bajau. Eta gero enpeiniak apoiau, eta sorbaldak atzera arnazi hartzen saietza gora zabaldu bularra. Eta exhalazioan aktiba hanketako bihatzorrek eta atzera alderantzizko ube. Eta gelditu ingo naiz, hiru arnazk eta eskuak supererrotuta. Bai, gurot sentitea dakotzuela apoiauta bihatz potolua indizia, bai, eta atzamar punta danakin makumoke esteria heldu iten dozue. Ez dakot pixua bakarrik eskuan bazian. Bai, bestela gure eskuturrak hor minartuko daue. Arnaztu. Imagina huez energia hori sartzen eskutatik, ipurtezurretatik, taloitara.
Oso ondo. Urringo inhalazioan doblau belauna, behitu de reojo. Eta paso luziak hankak eskutara, hanka juntito. Bai? Eta arnazia hartzen tronko hori luze. Botaten flexionau, eta hori zila hori hor dakotatzean. Arnazia hartzen dutenian zila horretara noia. Eta botaten eskuak bihotza egisak. Eta nauzutik hanka junto, estabilidadia aldatu egiten da. Bai, hankak euki separo eta mokorran zabaleran edo hankak euki juntito, nik esto sentiuko ez, berdin dakotela nere oreka hori. Orduan fijau. Eskua gorputzan ondora eta jarraitu ingu, bale? Berriz noia zilara. Hartu arnazia eta jazarri zila horretan, besua gora eta bota mantendu, eta beste arnazketa bat gehiago. Fijau hanketako bihatzak ikusten duzuela, aktibau zilbor hori ez, apurtxo bat, zorbalda belartiatik urri. Urringo inhalazioan, saietzak, bularra, gora, zabaldu. Exhalazioan zabaldu, konduak, inkluso besuak eta inklinau aurre erutzutan asana. Inhalazioan tronko hori luzatu, ardautan asana. Eta botaten eskuak zorbalda azpixan, hankak atzera plantxa. Hartu arnazia plantxan eta gura bozue belaunak apoiau, gura bozue ez, eta bajaukeke beraino edo inkluso apurtxo bat. Enpeiniak apoiau, zorbaldak atzera, saietzak zabaldu eta hartu hemen. Botaten banoia berriz alderantzizko ubera. Vale? Eta eskumako hankiez fango gara. Hartu eskumako hanka hori gora eta atzera. Eta botaten hankia bi eskuan artera. Vale, lehengo moguan, 80 gradu aurreko hankan, bezarkatu atzeko iztarrakin pelbisa. Vale, eruan atzeko iztarran, barrukaldia barrurutz eta atzerutz, taloia atzerutz. Tronkua igoten hasten naiz. Orekiekin konektako. Lehengo berdina, bai? Hartu bi eskua gora. Bota eta kaktuz. Hartu hemen. Eta bota ezkerrera jirau. Ezkerreko eskua iztarrera, luzatu eskumia eta hartu hemen. Eta botaten buelta hauer dira eta berriz kaktuz. Bale, eta oin ingotena da, ezkerreko eskua azpitik, eskumia gainetik. Bai, ekarreko eta ezkerreko eskua aurpegirutz, eskumia kanpotik eta saiatuko naiz lotzen. Eta ukondua jasokot bularran gainetik. Hartuko hemen arnazketa bat, eta exhalazioan soltau ingot. Eskuak lurrera, bai, aurreko hanka hori apurra luzatu geke, eta fango nahi zoin alderantzizko ubera. Hartukot pare bat arnazketa. Eta berriz ingo nire transizio hori, bale? Aukera desberdina dauz, hasik ezaiatu, aukeraketan bat zuretzat egokisa dana oin, bai, ineke belaunak apoio eta barik, beraino edo erdiraino. Orduan, hartu arnazia eta plantxa, eta botaten apoiau edo ez, ukonduak barrurutz, bajau beraino edo erdiraino, eta gero enpeinetan, bai, zorbaldak atzera zabaldu saietza, bularra eta hartu hemen. Eta exhalazio juntauko gara alderantzizko gubian. Vale? Eta ingu berdina ezkerreko aldian noin. Vale? Beka, hartu ezkerreko hanka hori gora eta atzera, botaten hanka hori bi eskuan artera, eta nire denpori hartuko hemen ajustaileko, bai, hemen topaileko nire estabilidade hori. Lagundukoz nire azurran kokapenak, bai, osake azurrak izaten nire pilariak eusten dozteinak. Así que belaunetik, bai, orkatillera, belaunetik mokorrera. Atzeko hankia be luze, bai, izan bari belauna hor txintxiliz dakotela. Eta ziko nahi zigoten. Beti aldot pentsau, hanka bat bestian apurtxo bat, eta hortik nire bihotza jaso. Eta hor nahuenean arnazia hartukot eta besua gora. Botaten ukonduak zabaldukot kaktuz. Hartu hemen, eta oin eskumara jirauko naiz, exhalazioa. Eskua atzera, zabaldu, eskerra luzatu, eta arnazia hartzen ez zabaldu eskerreko aldia. Botaten erdiran ator, eta gainera berriz kaktuz.
Bale, orduan oin ingot, eskumaz pilik, gura oso lusatu bi eskuak. Eskumaz pilik, eskerra gainetik. Eskumia da tortipo nereana, eskerra kanpotik, eta heldukot eskuak. Ukondua gora, arnazi hartukot. Exhalazioan soltau ingot. Eskuak lurrera, aurreko hankia luzatu, aurreko hankia atzera, eta alderantzizko ube. Alderantzizko ubia izalik ez postura bat behintzet hankak deskantzauko dauena. Eta hemen gura bozu alderantzizko ubian itxo ingeke, edo ingeke berriz transizio dana, bale? Binaza hori, aukera desberdinak dauzena. Orduan aukeratu nik bat ingot, eta ezue gura bozue belaunak apoiota edo barik. Hartu arnazia plantxa. Apoio belaunak edo ez, bai, niko ingoan bai. Exhalazio noia beraino edo erdiraino, ukondo saietzak izalike nere referentzia. Enpeiniak apoiaukot, sorbaldak atzera zabalduko bularra hartuko arnazia, eta botaten berriz alderantzizko ubera fango naiz. Eta hor baliman eguen hor geldituko naiz. Eta hartukot beste arnazketatxo bagixau. Eta hemendik urte ningo naiz, zela, arnazi hartzen doblauko belauna derre ojo behitu eta exhalazioan paso luziak aurrera eta hanka bisa juntito. Bale, eta nire zila horretara, bueno, ondiok ez, hartuko arnazia luzatu tronkoa barkatu, bota eta flexion hor. Doblaukot belaunak eta ipurdi hori zila erutzeruan got. Eskua lurretik separaukot. Pentsau da horre zerbait hartzea guro zuena eskuaki. Zorbaldak atzian. Geldituko naiz beste arnazketatxo bat. Eta banoia gora, bale? Hurringo inhalazioan gora. Exhalazioan esku bisa juntau, bihotzan parera, eta itxi begixak. Eta begiratu zela dauen zure arnaza hori ez, aktibidade honekin. Torzin horreik lagunketan dozte pila bat nere barruko zu edo eguzki hori pizten, aktibaiten, horekia bihar izan dut bebai ez, apurtxo bat konektaieko apertura, ekspansio horrekin, aktibidade horrekin, horekan egoteko emuten dago ez dutela ez erriten ez, baina derrepenten konturak eta naiz dagoela dana martxan, dana aktibo. Bale, bajauko eskuak. Eta guztauko izaten ez proposaia, ointxe eskuak inibiligarena, bere postura kompletua, bale? Orduan, hasiko gara hanka juntito, bai, inzekei esteria aurrian edo gura bozu ez, pantailara begira, ez giraieko lepua. Bale, orduan, doblauko belaunak, bai? Eta lehenko pesua kokatuko. Orduan, beso bisak aurrera, bai? Hasiko gara, adibidez, eskumia behian eta eskerra goixan. Bai, hasike ingot, eskumia behian eskerra goixan. Imagino eskerrako ukondua jartzen duzuela eskumian gainean. De tal manera que eskumako ukondua aldot doblau, eta ekarri aurpegira. Eta gero ez eskerra gura du, como zabaldu, eta eskumako eskua fango da eskerrakin heltzera. Bai, bestela, hola. Oso zaila bada, hola. Bale? Bale. Orduan, hor nahuela, fango gara gure zila horretara. Baina eskuak ja hor dakot. Bale, orduan, eskumia dau behian, orduan eskumako hankan guro eta apoiau. Orduan, hasiko naiz, como apoiaiten, bai, eskerra jasokot. Eta eskerrako hankiek arrekot aurretik, eta komoke jirauko eta berraldoten nire ez, enpeiniakin heldu hor nire gemelua. Eta hor arnazketa pare bat hartukot. Bai, postura dela agila. Horekia, aktibidadia, kontzentrazioa arnaztu. Bai, bestela gura bozue zilan eta eskuakin, edo gura bozue hanki apur bat igota, edo aurrian, zin bozue lotu. Bai, eta soltau.
Bai, orduan gure oso besuak apurtxo bat luzatu, hankak zabaldu mokorran zabaleran, eta deskantza momentu bat. Eta dazan haitxi begixak, pare bat arnazketa. Beste aldia probauko, bale? Bale, urringo exhalazio eta gero zabaldu begixak. Eta berriz juntau hankak. Bai? Bale, besuak kingoiaz lehenengo. Bale, orduan, oin eukidu, ekarten bu besuak sorbaldan alturara. Oin eukidu eskumia behian, oin eskerra azpixan, bale? Eta eskumia gainetik. Eta hasiko naiz tipo ez, kruzaitera jango nintzen moan ekiz bat iten ere bi besuakin. Eskumako ukonduaz, eskerran gainean. De tal manera que eskerra aldo doblau. Bai? Eta gero orduan gurot eskuma zabaldu, eskerra zabaldu eta berlotu. Bai. Orduan eskerra azpitik, eskumia gainetik. Bale. Orduan, hor nahuela guazen zilara. Eta eskerra balimako tazpilik, oin eskerra dako tazpilik bebai. Bale? Orduan, fango naiz ez, eskumako hanka hori luzaketan. Eskerreko hanki apura doblauta dakot. Eta aurretik ekarrikot, eta gurotez, imaginau kruzaitea, jasarten garen moan kruzauta, baina, karo, orekia samurra izango da, albotez, lotu apuraten peinia gemelora. Eta orduan hor geldiketan iz pare bat arnazketa. Aktibo nau. Bale. Eta desegin. Bale, sorbaldak apurtxo bat soltau. Bueno, ingu gauzatxo bat eta gero persu beltako naiz. Bale, orduan jarriko gara momentu baten belauniko. Belauna mokorran zabaleran, hanketako bihatzak aktibo. Eta ziko naiz ez nire bi eskuak, bera begira, tipo ez, akruan hemen jarriko nire moan, sorbaldak atzera, bularra zabalik, bai, eta arnazi hartzen dutenean, nire intentzioa izango da, ez da atzera fatea, pentsau gurozuela, apurtxo bat saietza gurutzekarri, ukonduak fango dia juntaitera moa, sorbaldak atzera eta bularra zabalduko. Bai, eta guro sentio aperturia aurrekaldian. Bale, orduan hemen gauzela, mantendu eskerreko eskua, sakruan inkluso ekarri erdirutz, eta arnazi hartzen eskumia gora. Eta botaten mantendu apur bat. Eta bajau. Eskumako eskua erdira. Arnazua gora. Botaten mantendu. Eta bajau. Bai? Mantendu eskerreko eskua berri zoen sakruan. Hartu eskumako eskua gora. Eta mantendu, buruan bizorbaldak atzera. Bai, niri guztan isat pila bat eskua jartea buruan atzian, zehola lepua ez da forzaiten. Eta arnazi hartzen, imagino gurozuela eskumako aksiliak gora bekarri. Eta botaten, soltau. Eta aldatu azkena. Eskumako eskua sakruan, bale? Hartu eskerra gora. Eta bota mantendu, gura bozue probau berriz ez, eskuek artea buruan atzera, apoiau burua eskuan, eta eskerreko aksilia gora. Arnaztu. Bale, eta hemendik soltau. Eta zutillo. Bale? Bale. Esteria aurrera. Gurotin jokutxo bat, orekiana, eta ja jasarritzen gara, bale? Bale, orduan, samurrain besatzue besuana, jolastuku besuak kruzaiten. Eta bestela, aukeri izateko, bai, tipo besaurriakin eta ukonduak aldo zuela sorbaldan alturan, esku bat bestian pegauta. Bai, hola tranquilamente. Bale, orduan, nau esteria aurrian, hasiko naiz hankak paralelo mokorran zabalera, bai? Orduan, hasiko naiz, eskumako hankiaz, orduan, eskumako hankia balin bada bekoa, eskumako besua gura dago azpitik etorri, bale? Eskumako besua azpitik, eskerra gainetik, eta kruzau ingot. Nire lehengo beso berdinak. Bale? Doblaukot belaunak, eta zilarutz zango naiz ez, hanka horrei paralelo. Samurra bamoan da.
Vale, eta hasiko naiz pisua jarten eskumako hankan. Eta gurako teruan hankiatzera, bai, eta nire bihotza aurrera. Eta geldituko naiz hor arnasketatxo bat. Eta gero gurakotek harri, hanka hori ez aurrera, eta saiatuko naiz aber ointxe nioten oreka horra fanal naizen kruzaiten eskumako hankian gainetik. Eta desegin ingot. Bai hankak, eta bai eskuak. Eta arnasketatxo bat hartukot. Eta bestia ingu. Vale, orduan oin. Hankak paralelo. Gura bozue probau junto. Batzuntzat igual samurra, bestatuta saio, orduan probau ingu. Vale, hanka junto. Orduan besuak luzatukot, eta oin doia eskerra espitik, dalako eskerreko hankan apoioa. Bai, eskumia gainetik eta kruzau. Vale, orduan, fango naiz zilarutz. Bai, eta orduan hortik hasiko naiz pisu eskerreko hankara ekarten, eskumia eruangotatzera, tronku aurrera eskerreko hankia luzaketara fango naiz, eta geldituko naiz pare bat arnasketa. Begiradia falik ederre ojo nire eskutako atzamarretara eta aurrera hortik. Doblaukot aurreko belauna eta fango naiz aurrerutz. Aurreko hankiak kruzaiten, bai, hor iztarraki, enpeinia lotzeko gemeluan atzetik. Azkenengo arnasketia. Eta soltaukot hankia, soltaukot besuak. Eta oso ondo. Jazarri ingo gara, bale? Eta jazarriko gara hankak luze. Soltau apurtxo bat zuen hankak. Vale. Orduan, fango naiz nire urtezurretan jazartera, eta orduan igual hankak luze ukitea, hasiera baten behintzet, ez da oso samurra izan. Orduan doblaukot belaunak, helduko naiz iztarran atzian eta bizkarra luzatuko. Vale. Bizkarra luze da kotela, probau kien fangeke, gure hankak, bueno ez, hemen geldituko gara. Vale, bizkarra luze. Dakot, apoio gehiago ipurte zurretan, ere hankaplantetan baino. Vale, osake, nabil hor, ipurte zurretatik bizkarra luzaketan, nire akzinua bizkarrian dago. Vale. Orduan, hemendik luzatuko badibidez eskumako hankia. Eta eskerreko hankia jarrikot eskruzaukot eskumian gainetik. Eskumako eskua etorriko da eskerreko belaunera. Arnazia hartzen eskerreko besua igokot. Bai, eta gero exhalazioan, fango naiz, jiraiten eskerrera. Eskumako ukondua eskerreko belaunan kanpotik eta hartuko torsinua jasarria. Vale, hemen begixak itxiku. Arnazia hartzen ere bizaietzak, bihotzak eta koronila gura begora fan, eta botaten jirau eskerrera saietzetatik. Eta beste bi arnazketa hemen torsinuan. Torsinuak dira ez, postura batzuk udaberrixan oso ondo datozenak, ulerketan dialako bai, koma apur bat desintoxikazio moan, ez? Pentsau dela holako masajetxo bat estietan, desegin. Vale, orduan mantendu oin eskerreko hankia luze, kruzau eskumako hankia, bai, ekarri eskerreko, bueno, lehenengo eskerreko eskuakin heldu belauna, tronkua luze, hartu arnazia eskumia gora, eta jirau saietzetatik, bai, enoia buruti jiraitera, imaginau dela tronkua. Atzamar puntak lurrian, ez duten agura abez, ez, pixu dana eskura ekarri. Eta orduan ez, ukondua eskerra eskumako belaunan kanpotik. Eta hiru arnazketa begixak itxi. Hartu luzatu, bota jirau. Berriz, hartu luzatu. Bota jirau. Eta azkena. Eta poliki-poliki bueltau.
Balin badakotzue pareta bat, bai, esango notzuen fateko paretatik gertu de tal manera hankak jarteko paretan. Nik ez dakot. Bai, osake, ondiok ez, baina nire asmoa izango zen gaur, bukaketiak klasia, bai, tipo aldala hanka goixan. Eta ez balin badakotzue paretarik, izalik ez zila baten. Be bai. Bale, osake, aukera bat izan alda be bai, bat tipo ez, nire hankak, ba egotea zila bat. Orduan, ondioken ez du bukatu behar, baina ja urringo posturia izango da, orduan, horregatik hobeto ja etzin bigarela, albozue gerturatu zuen esteria paretara, edo albozue hartu zila bat, eta euki zila hori esteriatik gertu. Bale? Eta bitartean, bai, fango gara, belauna bularrera eta bezarkaketan, orduan espazauz ondiokan esterian, lasai, eta balin bat dauz, aprobetxau momentu hori, bezarkaketako bizkarran apoio hori sentileko lurrian. Arnaztu hemen. Bale, orduan guazen hankaplantakin lurrera, azkenengo bai posturia gurot apur bat zabalkuntza apertura horrekin konektaileko zubisa. Ekarriku taloiak apurtxe bat ipur dirut, hankaplantak egongo dira apoiauta belaunan mokorran zabaleran, eskuak lurrera, eta arnazi hartzen guazen pelbiza igoten. Bai, gure pelbiza urrinuku saietzetatik, belaunak zabaldu barik, belaunak gurako daue bai tipo aurrerutza fan. Ekarri omoplatuak barrurutz, sorbalda barrurutz, eta albozue eskuak lotu atzamarrak, eta presiona lurrerutz. Eta hartuko tor pare bat bi hiru arnasketa. Sentiu zuen plexu solarra, zuen saietzan arteko punto hori, zuen barruko argi hori bai pizten, bai zabalketan, bai transmitilen, expandilen, konekta udaberriko energia horrekin. Eta poliki-poliki zuen sorbaldak zabaldu, ekarri zuen pelbiza lurrera, eta oina bai, edo paretara, edo hartzen gure zila hori, eta bukatuko relajazioko posturi izango daia, hasi que jaztea gura bozue bebai, edo fresko balimakotzu edo kaltzetinak, edo jerseixa, edo tapaia gura bozue manta batekin, hartu momentu hori, bale? Eta fango gara gure hankak paretan balin badakotzu ez, guai bebai, zela ziren be, ondo dau. Paretan balin badakotzu zuen taloiak, mokorran zabaleran más o menos, eskuak sorbaldan zabaleran, eta sobre todo zuen bizkarran tronkoan pixu dana, esteriarutz, relaja guztiz aurpegisa, agua, bekoisa, bai ez da inungo esforturik aurpegi horretan. Relaja sorbaldak, besuak, eskuak, bizkarra, tronko dana. Eta hankak aldo zuen eurixan bebai, gorutza da, buru apurtxo bat ez, zutik egon gara bastante. Estabilidade eta oreka hori topaien orduan. Oingurotiztea momentu hori, xabatzana beti da momentu hori, estabilidade eta oreka hori, zuen barruan, asenteien fateko. Pentsako pasaien dana, fizikoki pasaien dana, beti da kola eragin mental bat. Relajau arnaz, relajau dana, eta
hartu arnasketa sakon bat, eta hasi poliki-poliki eskutako atzamarrak mugitzen gaur. Eta gero hanketako bihatzak bebai. Hanketako bihatztatik ez, fansekei belaunak doblaien luze balin badakotzue. Eta gero danok belaunak bularrera ekarri. Belaunak bularrian dakula, luzatu zekei eskumako besua, eta inklinau eskumako alderutz, ez? Topoko zoen moguan postura fetala, eskumako alderutz, burua eskumako besuan apoieuta, eta mantendu horra apurtxo baten, egon hor begisak itxilla. Ekarri eskerreko eskua, zuen bularran aurretik lurrerutz, eta lagundu eskerreko eskuakin begisak itxilla dakotzuela inkorporatzen jasarritako posturara, hasierako posturara. Mantendu begisak itxilla, zarten, aldo zuen tentien, zuen sorbaldak eta aurpegisak relajauta manteniken dian eran, oinian, hobeto esan da. Eta eskaini momentu hori barrurutz begiraketako zela gauz. Zela da gure argi hori, gure eguzki hori. Gure bizitasun, vitalidade hori. Junta hau esku bat bestian kontra bihotzan parian. Presion hau esku bat bestiana, sentitzen hor, akzio bat. Ekarri okotza bularrera. Eta eskaini irribarre hori, lehenengo zueri, baina gero prest beste danairi eskainketako bebai. Eskertu zuen buruak, apresiau, balorau, eta inklinau apurtxo baten aurrerutz, eskerrik asko dan hori, namaste. Poliki-poliki inkorporau, eskerrik asko praktikia jarraiketiatik, eta, edozein galdera duda edo komentarixo, bideoan behidatzi zekei, edo bestela emailez edo galdetu. Hurrengo astera arte, disfrutau, udaberriko egun honek eta ondo izan. Agur!